Hamarrak eta 57 minutu bana amaitu da Newcastlek eta Bartzelonak txapeldunen ligan jokatutako norgehiagoka, Newcastlego hirian, St. James Park estadioan jokatu da norgehiagoka, txapeldunen ligako final zortzirenetako joanekoa izan dena, eta aipatu moduan berdinketarekin amaitu da. Gogora ezagun, aurrekoan, batetik Newcastlek Premierrean eta bestetik Bartzelonak ligan, batetik Newcastlek 1-3 galdu zuen Manchester Cityren aurka eta Bartzelonak Athletic San Mamesen 1-1 irabazi zion, beraz bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira, baina kontuan izan behar da baita ere Newcastlek etxean jokatzen zuela gaurko norgehiagoka eta horiek jakinda Eddie Howek eta Hansi Flickek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute batetik. Newcastlek 4-3-3ko sistema ezarri du zelaian, Ramsdale izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Trippierre jokatu eskuinaldetik, kapitainak ezkeraldetik Hall izan da, Burn eta Thiago izan dira atzealdearen erdialdean, Tonali, Ramsey eta Joelinton izan dira zelai erdian, eta goian Elanga jokatu eskuinetik, Barnesek ezkerretik eta Osula izan da puntan. Bartzelona berriz 4-3-1 ekosistema ezarri du, Joan García izan da atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Araujo izan da, kapitaina ezkerretik Joao Cancelo, Gerard Martin eta Kuarsi izan dira atzealdearen erdialdean, Pedrik eta Mar Bernale jokatu dute Euskarri bikoitzean, erdi puntan Fermin López izan da, eskuinetik Lamine jokatu du, ezkerretik Rafinhak eta puntan Robert Lewandowski izan da, epailean Marco Guida izan da, laguntzaile Daniele Txifi izan du, Italiako epailea, eta, norgehiagoka hasieratik Newcastlek bazekien nola planteatu, etxean jokatzen zuten, itzuliko norgehiagoka ere jokatu beharra dago eta etxean zure armak eta etxean jokatzen duzunaren abantaila hori hasieratik plasmatu beharra daukazu zelaian eta hori egin du Newcastlek hasieratik erritmo itogarrian irten da Ingalaterrako taldea, presioa behar bada ez dute hain altu egin eta normalean taldeek ez dute eurek behintzat teoria mailan bloke bat edo koska bat berago dauden talde horiek, kasu honetan Bartzelona Newcastle baino koska bat gorago dagoen talde bat da, eta kasu hauetan normalean Bartzelonari utziko ziokeen baloia beste talde batek eta presio itogarria egin, ahalik eta jokalari gehien pilatu, ez baloia ateratzen utzi, ez arnasi gartzen ere utzi, baina ez Newcastlek baloiaren jabetza eduki nahi izan du eta Bartzelona izan da apur bat atzealdean itxaron sendo aritu eta horren zain egon dena, baina hasierako minutuetan arriskua sortu du Newcastlek, korner dezente atera dituzte, egia da erdiko atzelari oso garaiak dituela Newcastlek eta horrek abantaila eman ziezaioken, Thiago eta Burnekin, baina ez du abantaila hori ateratzea lortu horrek kornerrak beti lehen zutonean eta Joan García ahalik eta gehien oztopatuz faltarik egin gabe noski ateratzen saiatu dira, baina eraginkortasunik gabe, baina gero kontraerasoak eta dezentetan harrapatu dituzte, esan dugu oso joko vertikala egin du gaurkoan Newcastlek, Elanga eta Barnesekin min egin du bi aldeetatik eta bai Joao Cancelok eta baita Ronald Araujok ere sufritu dute bi jokalari hauekin, baina Bartzelonak egonkorre utzi dio eta Newcastlek ez du aukera garbirik sortu. Gerora, 20. Minutuan pixkanaka Bartzelona ere hasi da, bere aukerak edukitzen, batez ere Lamine Yamal eta Rafinha agertzea behar zuen Bartzelonak, ezinbestean bestela oso zaila izango zitzaion partidan erasoan bederen zerbait sortzea, eta hor egaletatik lortu dute, Laminek eta Rafinhak sarreraren bat edo beste egitea, baina hauek ere aukera garbirik sortua, eta hasiera horretan epaileak aipatu behar da utzi duela jokatzen, soilik kontaktu oso nabarmenak adierazi ditu falta moduan, eta alde horretatik behintzat
paiaren lana ona izan dela, esan daiteke. Eta, horrela amaitu da, lehen zatia, aukera handirik gabe, Newcastle behar bada puntu bat dominatzaileago, ikusi dugun puntu bat nagusiago, eta Barcelona berriz, etxetik kanpo izateko, esan daiteke emaitza ona zela Barcelonarentzat. Eta, kasu honetan behintzat ez dute gol hori sartzea lortu eta bigarren zatiaren zain, egon beharra zeukaten. Eta, bigarren zatiaren hasieran, esango nuke, gidoi berbera jarraitu duela norgehiagokak, Barcelona nahiko kontserbadore, atzealdean erne egonez, bere lerroa tentuz beti bezala aurrera bota eta Newcastleko jokalariek joko zuzen hori, jokoz kanpokoan sartu gabe egiteko esperantza horretan ekin diote bigarren zatiari, eta ez zaie gaizki irten, baina pixkanaka nagusiago zen Newcastle, baina ez dituzte zemaitetan erabaki zuzenak hartu. Barcelona gaur ez du eduki zelai erdian nagusitasunik, Pedri eta Mar Bernal ez bat eta ez bestea ez dira askotan agertu, eta hori noski faltan bota du Barcelonak, eta alde horretatik Newcastlek aurrera jokoa eramateko beta izan du, baina aipatu moduan ez arrakasta handiarekin. Eta 77. minutuan egin dituzte lehen aldaketak, Osula, Trippier eta Elanga kendu ditu entrenatzaileak, 3 aldaketa nahiko erasokoak esan daiteke. Batetik Osula, aurrealdean Osulak ez du soilik arean parte hartu, baita ere galetara asko joan da, Newcastleen erasoko jokoak eraiki nahi izan ditu hainbatetan, eta hori lortu du, naiz eta aukera garbiak ez dituen sortu Ingalaterrako taldeak, hori lortu du hainbatean Osulak. Trippierrek ere norgehiagoka ona egin du, azkenenako leherre egin da zen Inglaterrako jokalaria eta sasoi batean Atletico Madrilen ibilitakoa, baita Tottenhamen ere, baina askotan igo da Trippier, oso jokalari erasokorra da, Newcastle bezalako talde batentzat funtsezkoa, eta Elangak ere norgehiagoka ona egin du, eskuinalde horretatik abiaduraren bidez eta zenbaitetan desberdintasuna markatu ditu, area ere zapaldu du tarteka, baina aukera garbirik sortu gabe. Eta euren ordez Gordon, Livramento eta Murphy irten dira, ez du sistemarik aldatu entrenatzaileak, Gordon hortxe jarri da puntan, Livramento ere hortxe kokatu du erasoan, eta Murphy galean kokatu da. Eta, hauekin freskotasun hori nabaritu zaio, Barcelonak ere berehala mugitu du aulkia, aldaketa bikoitza egin du, 70. Lewandowski eta Pedri kendu ditu, Lewandowski gaur ere desagertuta ibili da, ez da fin ibili Poloniako aurrelaria, ez zaizkio baloi asko iritsi, Barcelonak ere ez ditu erasoko aukera asko eduki, eta ikusten da, lesio batetik itzuli dela, ez daukala lehengo txispa hori iristeko gaitasuna, baloia hartu eta taldearen jokoa eraikitzeko, aurkariak erakartzeko fintasun hori edo ez daukala une honetan Lewandowskik, eta Pedrirena ere normala da, azken finean partida asko jokatzen ari da Kanariar uharteetako jokalaria, eta alde horretatik ere neke hori pilatzen ari zaio, gaurkoan esan dugu Barcelonak ez duela inongo kontrolik eduki zelai erdian, eta euren ordez Rashford eta Dani Olmo irten dira. Gainera Casado ere atera du, Marc Bernalen ordez, horrek esan nahi du Barcelona erasora joan dela, ikusten zuen partida irabazteko aukerak bazituela, pixkanaka Newcastle ere bera etorri zitekeela, eta azken minutuak nahiko berdinduak izan dira, esan dugu orain artean Newcastle dominatzen aritu dela, baina gerora
argi eta garbi Bartzelonak gora egin du, eta 86. minutuan iritsi da hain zuzen ere partidako lehen gola, aurretik Joelin Toni jokoz kanpoko bat adierazi diote, Barnesek zutoinera bidali eta aldaratzean etorri zaion baloi horretan jokoz kanpo baitzegoen, eta 86. minutuan Jacob Murphyren erdiraketa baten ostean Bartzelona lo harrapatu du, egia esan nik uste hemen Ronald Araujok errua ere baduela egin batean, aurretik karranpen ondorioz zelaitik aterarazi du epaileak hortzegoela eta saiatu da zakurrarena egin eta berriro ere zelaira sartzen eta zelaian egoten jokoa gelditu zedi, baina epaileak hori ez dio baimendu eta ondorengo jokaldian ez, eta beti garrantzitsua izaten da atzealdean jokalari bakoitza bere kokapena edukitzea, ongi kokatuta egotea, eta Araujo iritsi berri zen atzealdeko gune horretara, eta une horretan Bartzelona ez zegoen ongi kokatuta, lo hartu dute, eta Barnesek ez du erremate ona egin, Joan Garziak akats nabarmen xamar egin du, eta ondorioz Newcastleen lehen gola iritsi da, bazirudien, Bartzelonak ez zuela gaur partida aurrera ateratzerik izango, ondoren gainera beste pare bat aldaketa ere egin ditu, kasu honetan Xavi Espart gaztea atera du, Hansi Flickek beste gazte batek debutatzea egin du, egia esan zitzaion asko gustatuko une horretan Araujok egin duena, eta ondorioz Xavi Espart eta Ferran atera ditu Fermin eta Araujoren ordez, Araujok esan dugu, oroar erasoan gutxi ikusi dugu, atzealdean ere sufritu du eta oraindik ere ez dago denbora asko aritu da jokatu gabe eta oraindik ere ez da bere honenera itzuli inondik inora ere Uruguaiko jokalaria, gaurkoan gainera baloiarekin eta gutxi ikusi dugu, atzealdean markekin eta sufritzen, golean ere bere errua izan du, fisikoki ere arazoak etorri zaizkio, ez da amestutako gaua izan Araujorentzat. Eta Ferminek ere, Bartzelonak oroar bezala erasoan ez du asko egin, ez du asko parte hartu, eta ondorioz baloi asko ere etzaizkio iritsi, kontraeraso batzuk eta eraiki ditu, baina arrakastarik gabekoak, eta ez da oroar partida ona izan Ferminena, eta Esparte eta Ferran irten dira, euren sarreraren ondorioz, gerora Bartzelonak lortu ahal izan du partida berdintzea. 80. minutuan Barnes kendu eta Willock atera du. Newcastlek bigarren gol hori sartu nahi zuen, Bartzelona apur bat kontserbadoreago zebilen atzealdean, Barnesek esan dugu norgehiagoka ona egin du, ez da behar bada hain erabakigarria izan eta aukera asko ez ditu sortu area barruan, baina izkin egiten eta Araujo hori burua usteak sortzen eta fin ibili da, eta hain zuzen ere Willock atera da eta ziuk 85. minutuan berez 4 luzatu ditu eta iruditzen zaite aurretikan jada amaitutzat eman beharra zeukala norgehiagoka ezer gertatu ez dela ikusita, baina epaileak jarraitu behartzela ikusi du, Dani Olmo area barruan sartu da eta Dani Olmok gainera normalean zelaira sartzen denean beti gauza gertatzen dira berarekin, kasu honetan ere gertatu da, ziuk penaltia egin du eta Laminek goxo bikain gainditu du Newcastleko atezaina eta honemestez bana amaitu da norgehiagoka, aipatu moduan Bartzelonarentzat emaitza ona da Camp Nouko itzuliko norgehiagoka horri begira, eta Newcastlentzat berriz txarra, naiz eta baloiaren jabetza ez duten izan gehiago izan dira, oro har etxean partida ona egin dute, euren zaleen babesarekin, euren zaleen presioarekin, baina ez dute emaitza ona lortu eta Camp Nou siera batean favorito argi xamar aterako da Bartzelona, hala ere gol bat behintzat sartu beharra dauka ez jasotzea eta horretarako batez ere Bartzelonak defentsan finago aritu beharko du. Ikusiko dugu hori datorren astean izango baita. Gogoratu beraz Newcastlek bat, Bartzelonak bat, Newcastleen